lehendabiziko puntua da, onartzea hala badagokio osoko bilkura hau Skype bidez egitea. COVID-19-agatik kutsatzeko edo honen edapena prebenitzeko. Orduan, bozkatu egin beharko genduke, aproba bezala ere balioko digu. Aldeko bozkak, ez dakit denok bozkatzea da, baina badirudi baietz. Hortaz, nik ezin dut txata ireki, saiatzen ari naiz, baina esan nahi du korroboratzeko botoak. Aitor, dekarien atzaizu. Alba duzu, mesedez? Bai, grabatuta dago, txata ere grabatuko dut. Bale, deitzen nizun esateko ezin dudala txata ireki, botoak kontatzeko. Ja. Orduan, gutxienez, zuta bion artean koordinatuko gara, haiek bozkatu, bai, eta haiek segitu lasai. Bale, osondo. Bale, deituko izu. Ados, orduan esan dezakegu hau batez onartu degula Skype egitea, Skype bidez bilera du egitea. Bigarren puntua aurreko bilkurei dagozkien akta eta zirriborroak onartzea hala badagokio. Azkenekoz kexa bat edo iradokizun bat egon zen Inigoren partetik akta desente falta zialako, eta hemen uste denak daudela ia da, ez dakite irakurtzeko aukera eduki zuen eta hala baldin bada, karpenik ote dagon hauei zuzenketarik egiteko edo horrela dauden bezala onartzeko. Nahi baldin badezue eskatu hitza eta emango dizuet hitza. Ez dago ekarpenik? Ez, ondo daude. Irakurri dizu eta ondo daude. Ondo. A ber, azkenian da betikoa, denbora asko pasatu da, baina lehen baino beto dagoz eta ondo. Gure ustez ere bai ondo. Bale. Imaginatzen de bozkatu egin beharko degula baita ere. Aldeko bozkak. Ama. Ados, hain uste dano gaudela, hau batez baita ere. Jorge, zu oain ikusi aldezu edo Aitorrek oraindik ez, ni jarraitzen ari naiz, osea dena entzuten dut, txata ezin dut ireki, orduan zuke egiten duzun kontua sari naiz, apuntatzen eta. Ados, ondo. Vale. Hirugarren aztergaia hortaz, alkatearen dekretuen kontrola, hemen berdin, atxikitutako hirugarren dokumentua hemen daukazue, alkatearen dekretuekin, norbaitek ekarpenik egin nahiko balu hitza eskatu eta emango diot.
Bien. Bai? Mikroa piztu. Pedro ez dakit hitz egiten ari zedan ero, baina ez zaitu duten. Baina, Orain. Jarri mikrofonoa orain. Orain. Ez. Bai. Orain berriro kendu dezu. Emaiozu behin, hor, utzi horrela. bai. A ber, bueno, diraz pila bat, eta ulertzen ez zergaitik azkenean, gauza pila egon dira, ez da? Baina, da galdera egin baino leno, galderak da aklaratzia, puntuak. Nahi ba ez, uni esango dut filan. Bota. Zenbakiakin. Bale, oso ondo. 33 ondartza jartzen du Jorge, ondartza 20 eta 2. Ah, vale. Hori eta 80koa bai ipintzen du Jorge ondartza 20, nahi jakitzen dan. Vale. Begira, Pedro, guk alkatetza dekretuak egiten ditugunean, asko gara egiten ditugunok. Urkidini, Aitor, Irigintza, eta orduan jarraitzeko zenbakia, orden normala, hartzen dugu. Orduan, nik hor egin behar nuen, ondartza bin, konfunditzen ez banaiz, baimendu genuen segregazio bat, bereizketa bat, eta obra handi bat. Nik egin nuena izan zen preserbatu. Orduan, hori irakurtzen duzun, interpretatu behar duzuna da alkateak onartu zuela obra baimen bat. Ondartza bin egitekua. Konfunditzen ez banaiz. Egin genuenaz, baimendu genuenaz. Baina ez, oza, nire izena dago nik hartu nuelako, nik egin nuelako dekreto hori, ez beste arrazoi bateatik. Hor nola dago, justo, 33an eta 80 tema berdina ez nuan ulertzen zen nahi dut zen. Ondartza 20. Begiran ezake buruz ezin dizute esan, baina adibidez, askotan bi agertzen dira, baldin bada, jende asko eskatzen du beretxean egitea adibidez, bereizketa bat, eta horren ondoren obra baimen bat. Orduan bi dekretu ezberdin egin behar ditugu. Ez dakiz zehazki hori den. Hala ere, nik gehituko nuke kasu hontan, ondartza 20 jarriz gero, izan daitekeela ondartza 20-21 eman zen lurjauzi bat, eta horren arira udaletxetikan aparejadorearen informe teknikoa ondoren, imaginatzen dut alkatearen erabakia jakinarazi zitzaiena bertako bizilagunei ingurua segurtasunez eta batxukunduz esaten. Berez hori imaginatzen dela, ondartza 20-21 kontu hori dagolako, bai gainean. Dekretua, interesatzen bazaizua, dekretua irekitzen ari naiz, eta berehala esango dizuet, zehazki zer da, bai? Aklaratzeko nola, zagon 2 puntuan, esan dut, zer dan, eta... Ez, normala da, orain Gilenek esan duela hori, ziurazki guk lehenengo dekretu bat, hemen daukat, ebaztena, etxe bizitzatzea, bai, hori da, lurjauzia da, Lehenengo 33 dekretua da, alkateak agintzen idazkaritzari eta irigintzari txostenak egiteko, esanez, ze arriskuak dauden, eta udaletxeak zer egin behar duen egoera horren aurrean. Ordun, urrengo ebazpenean, ziurazki ja emango genuen, orden de ejecuzion, hau da, esango genien, zuena da, eta konpondu behar duzue. Ordun, logikoa da bi egotea, Pedro. Ez da jakitzeko bakarrik. Gero, 54an, dago astillero kalean 5 metro terdio zentimetro hori ez dut ulertzen ze maila dan, jakitzeko bakarrik,
54. 54. Ni listaz egiten dut, Uste dut, ez nago seguru, baina uste dut bertan dagola kafetegi bat, kafetegia ez barkatu, okindegi bat, eta bertan mai bat permiso eskatu zuten mai bat jartzeko, eta udaltzaingoan gomendioz eta ikusi genuen etxala proposena gune hortan zea bat jartzea eta ez onartzea ikusi izan. Bai, oinarritu ginen horretarako udalarautegian. Ez bai du baimentzen jartzea horrelako mairik pasoa mosten bada edo pasoa galarazten bada edo, ez? Eta ikusi genuen ezinezkoa zela jartzea. Vale. Gero dakat, 50 datu base juridikoa kontratatzea Walker Kungler S.A. Hau da base de datos juridika idazkaritzan lan egiteko. Erabiltzen dut nik, erabiltzen du Aitziberrek, erabil dezake edonork. Eta egin zen, claro, azkenean da kontrato mota bat. Zu kontratatu behar duzu base de datos horretan sartu alizatea. Hori da. Gero dakazu, justo 54 kontratazio batuen. Gure abokatuak Mundu Mirakop eta elkarte txikiari, Sarif. Bai. Hiru kontratazio dago zor. Bai, hauek dira 3 kontrato txiki. Bat da aholkularitza juridikoa, bestea da komunikazio estrategia, eta bestea kabinetea, hau da boletina eta berriak jarraitu, eta... Zenbaki dute horiek? 52, 53 y 54. Bai. Vale. Bai, Jorgek esaten duena da. Azkenengo enpresa berak. Ja. Gero, 71, Jose Domingo Zubikarai eta hori ez dut ulertzen zer dan, ez dut ipintzen hor, baina 71. Da, Jose Domingo Zubikarai. Ireki eta esan kontatzeko botoak. WhatsApp ez bota emaitza ikusten baduzu txata, bai, ez naiz ikusteko, bai. Ez baina gaizki, uste dut donien txiki baserrian den arira egindako dekretua izango da, bertan obra batzuk egiten ari zirelako, ez dakit izan zen begiratzeko edo agindu emateko begiratzeko ze kondiziotan zauan, ala obra geratzeko baimenik ez duen bitartean. Baina berriz auzi horri dagokion gaia dela seguru. Eta aztertzen ari gara publikoki jakiteko udalak zein postura hartu behar duan, ze ez dago argi oraingoz baimena eman behar ote zaion obra hori egiteko, espediente luzea dalako, baina uste dugu laizter horri argituko dela. Edo zein kasutan hirigintza batzordean azalduko dizuet. Vale. Gero, 91an, idozken eltxolak pleguak onartzea nahi du esan, indegulaia pleguak ulertzen ez zuzen esan, idozkienen etxolak pleguak onartzea. Indeguia pleguak? Bai. Bai. Vale. Azalduko beto. Vale, begira, Pedro, guztiak, zinegotzi guztiak, atera, uste genuenean, oraindik denbora zegoela, eta ez zela arazorik egongo udaran elatu kasetak irekitzeko, kontratu hau iraungituta dago, eta derrigorrez atera behar zen. Bai. Ez posten nahi, eta badago, posten nahi zerbait. Orain aurkituko gara... Tema horrekin eta hobe. Ez, atera genuen, publikatu genuen, orain aurkitzen gara arazo batekin, edo nola.
estado de alarma dekretatu zenean, epe guztiak gelditu ziren eta kontratazioa urgentez bazen, edo estado de alarmarekin zerikusirik ez bazuen, esen onartzen, esen kontraturik egin. Osea, ezin dugu kontratu horrekin jarraitu hau altxatu gabe. A ber, gauza, ondo hain badegu pleguak, gero izango da, igual zeo zer gaude adoso, bai, baina pleguak egin behar zan, eta jakiteko egin bada, hobe. Orain aurkituko gara, atera beharko ditugula pleguak bai hoiek berriro, bai sorosleena, hondartza erabiltzerik baldin badugu, urgentziaz. Urgentziaz, ekainaren, demagun ekainan az gaitezkela kontratazioak egiten, eukiko dugu oso denbora gutxi hilabete, edo orduan egin San Pedro, baina egin beharko da urgentziaz berriro. Bale, ba. Gero dakat honen, 97, 8 eta 10, horiek izango, dira azkenean COVID-ko neurriak, ezta? Bai, hartu ziren... Hori, nola egiten dugu aldau indira ja. Udaleko hartu beharreko neurriak. 98 behatzi horren postuetan. Guzti horrekin, berdin jarraitzen dugu, Pedro, horrekin. Telelana egiten. Hori egiten dugu berdin. Osea, egiten dezue batuek, etxetikan egiten dezue lana, bestiak horrela dago? Bai. Gehienak etxetik ezin dutenak ezik. Bai, ikusituan hienekin honintzen izketan hortaz ere bai. Baina nahi jakin, haberz egiten badugu postura berdinean oainikan. Bai, oraingoz horrela dago, oain egia aztertzen ikusita berriak egon diala Espainiako gobernutikan baita ere, eta pixkat deseskalada fase berri hontan sartze gehala. Orduan, gu ere aztertzen ari gera hori nola egin, eta adibidez, hori ere zuekin komentatuko dugu. Baina ari geana pentsatzen da, segurtasuna bermatze aldera, eta ikusita, beste establezimendu eta leku batzuetan, kanpotikan jendea etorri aldana edo harreta eman behar dana, manpara batzuk jartzea, adibidez, inbeharrean, herritarrak bigarren solairura igotzea irigintzako kontsultak egitera jakinaraztea norbait aiatzen danean udaletxera, eta agian langileak bera jaistea eta beko mai baten harreta hori ematea, eta bar. Oraindik ez da zehatza, baina Patrizia aparejadoreak ja prestatu du nolabaiteko plan bat, eta imaginatzen dut datorren astean zehar eta bar, pixkat landu beharko dugun gaia hori izango dela, pixkat udaletxearen antolamendu berriari begira. Baina oraingoz, ez baldin bada estepzio bat, adibide bat jartzea garren, ni etortzen aizela gai beren batengatikan, edo Jesus, edo Ainoa, saiatze gea, bakoitza astean behin etortzen, asko jota, beharrezkoa danean bakarrik. Eta orokorrean, telefonoz, e-mailez eta Skypez saiatze gera beste kontu guztiak koordinatzen. Galdera da, zergaitik, jendia beti dago eskaten, noiz arte eta hori, eta da jakitzeko, oainikan segiten dugu berdin, eta estatutikan esaten debenian aldatzen dela, udaletxe hartuko du postura eta ingo du publiko. Hori da. Gero dakatenen 2 puntu, 104 eta 105 da hilerrien temakin, barne protokoloa eta protokoloa debako familiak. Hori zen nahi dugu esan. Erantzungo dunik? Bai. Bale, da berdina koronavirusekin lotuta, aldatu den protokoloetako bat aginduta, eta guk hilerrien eskumena izan. Eusko Jaurlaritzatik iritsi zitzaizkigun agindu batzuk, eta zan, hori, ze protokolo jarraitu behar zuen familiak. Bat joan zitezkeen, 3 arte uste dut dela, baina itxoan dira bildu, hilerrian eta funeraletan esan nahi dut. Eta koronavirusagatik
herritarra hil bada, ez da onartzen inor jutea. Orduan guzti hori protokolizatu behar zen eta alkatearen aginduz egin behar zen. Aplikatu da eta informatu da bai Deban bai Itziarren horretaz. Bale, eta, bai. Eta gero dakat, 124an berdintasunen kontratu txikia. Indegu kontratu... Joana Berritzea izan da. Bai, indegu ja kontratu txiki hori? Bai. Eta gero dakat, baina jakitzeko, Elorrixiako hogei plakak solarak hori, baina da jakitzeko, zer dan. Zergaiti, nola azkenian ez gara bueltatzen ja, da permiso bat, egiteko, ipintzeko hogei plaka. Imaginatzen dut, niko hain bertaren hau seguru, ez dugu gogoratzen hau. Baina ez dira hogei plaka, Da Elorrixa auzoa hogei, izango da baserri baten helbidea. Eta egiten zuma plaka jartzen dira, baina ez hogei plaka dialako, Vale. Bale. Bale. Eta hori zer da, han ipintzen dugula plaka solare autokonsumentzakeo? Ez, izango da baimen bat baserri bati eguzki plaka jarri alizateko. Bale. Ez du jartzen baimena. Falta da hor baimena hitza, imaginatzen dut. Jorge, konfirmatuko digu. Bai, saiatzen ari naiz dekretu zehatz hori irekitzen. Bale, gure atletikan ja nahikoa. Bai, hau da, obra, 125 ikusten dut obra txiki bat dela. Ez Pedro, zein esan duzu barkatu? 125. Eta 25, barkatu. Bigarrena, betikan. Bai. 125, bai, licente por condición etxenik. Segundo, mesedez. Bai, etxabetxanit, ez dut izen osorik esango, autokonsumorako eguzki plakak instalatzeko baimena ematea. Bale. Bai, bere etxe bizitzan eguzki plakak instalatzeko baimena da. Ni amaitu nahikoa diraz. EAJ-tik badago iradokizunik edo galdera. Bai. Algunas son las que Pedro ha mencionado y yo quería hacer una pregunta sobre los decretos 53 y 54, que son los contratos relacionados con el servicio de comunicación. Son contratos, digamos, pequeños y se puede hacer por decreto de alcaldía. No corresponden al mismo servicio fraccionado en dos. Me refiero, por el tema de la transparencia de la contratación, ¿no sería mejor haber sacado esta contratación a concurso público por la totalidad del contrato, en todo caso? Porque el servicio es el mismo, está diferenciado en dos cosas, pero abarcan lo que es el servicio de comunicación. Si no estoy equivocado, Si me lo puedes aclarar bien. Bueno, egia esan zehazki ez da horrela, bate enpresa zerbitzua integrala egitea izango zen zentzuzkoena, ja ez dakite, uste 3. aldia da saltzen degula kontu hau, bere garaian ere azaldu nizuen, baina bai, azkenean bere zerbitzu integrala egitea zen eta horrela egitea, baina zailtasunen gatikan eta kontratazioan, hau da, beharra identifikatu zen eta horren arabera egin zen horrela kontratazioa, eta zentzudunena bai izango zen beste modura egitea, hala ere iruditzen zaigu gardentasun irizpidea berdin diala, azkenean
bati oraintxe bertan kontratatzen zaio babes aholkularitza esaten dana, eta besteak berriz egiten digu pixat prentsa gabinetea izango sana. Orduan horixe bakarrik esatea orain arteko aurreko osoko bilkuretan aipatutako bera. Baina noski saiatuko gerala ahalik eta azkarren beste kontratazio batzuekin daukagun bezala hori argitzea. Vale, no tengo nada más. Ados, orduan hurrengo laugarren aztergaira joko dugu. Laugarren aztergaia da kiroldegiko eta gureak garbiketa enpresarekin ditugun kontratuen eteteari buruz kontu ematea. Jorge, emango dituzu hola pixata salpen basikoak honen inguruan? Bale, bueno, gauden egoeran, enpresa asko gelditu behar izan dira. Bi kasuistika ditugu. Merkatu pribatuan lan egiten badute edo administrazio publikoarekin kontratatzen badute. Lehenengo kasurako asmatu zen ERTE, bai, guztiok ezagutzen duguna, hainbeste entzun da, hau da, arlo pribatua mugitzen bazara, baina administrazio publikoarekin lan egiten baduzu, ez da onartzen ERTEa. Derrigorrez, erabili behar da beste prozedura bat, berez legean existitzen zena, baina orain egokitu da gure kasurako. Eta da, kontratua gelditzea. Kontratua gelditzean, enpresari ziurtatzen zaiona, kasu honetan bi enpresak eskatu digute gelditzea. Polikiroldegiko zerbitzua ematen duena, eta gureak, garbiketa enpresa. Hoiek, haiekin kontratu bat genuen. Orduan guk ezin dugu, ez guk kontratu hori betetzen jarraitu. Orduan, legalki egin behar zutena, zan justo egin dena. Hau da, aurkeztu kontratuaren edo eskatu kontratuaren etenaldia, guk onartu eta udaletxeak derrigorrez zenbait aspektu ordaindu. Jorge? Zegin da, eten? Desagertu inda. Bai. A ber, segundu bat. A ber, bueltatzen dan. Hor eman behar diozu, dejar de compartir. Ya está. Jorge. Bai, entzuten dira Orain bai. Vale, bueno, moztu inda. Baina edo ez dut azalpen amaituta nuela. Horixe da punto hau. Errealitatean da dar kuenta, hau da, osoko bilkurak ez du ezer erabaki behar, baina alkatea kasu hauetan derrigortuta dago informatzera. Orduan, hau da, osoko bilkura jakin behar duen informazioa. Bi enpresa hauek eskatu digutela etetea, onartu diegula, legez onartu behar diegulako, eta kontratuaren ez osoa ziurazki, baina zati bat ordaindu beharko dugu hilabete hauetan ere. Hauxe da asuntua. Badago zalantzarik edo ekarpenik gai hontan? Ez. Vale. Hortaz, bosgarren aztergaira joko dugu bideen ordenantzaren hasierako onarpenera hala badagokio.
Bueno, dokumentua ez dakit begiratu dezuen, nerea zuk nahi dezu azalpenen bat eman? Ez, bueno, batzordean bertan ja hilabete asko damagu lantzen, inguruko herri askotakoa partitugu eredu moduan, eta gero, herritarrek egin dugun bileretan eta jatsotako informazioakin, azkenian tasak eta hori danak egokitzen jungea jendian nahietara eta guk egokia ikusten genuenera. Badago operantza honi, edo proposamen honi ekarpenik egin nahi dionik? Ez baldin badago ekarpenik, bozkatuko dugu. Aldeko bozkak. Bale, aho batez onartu da. Hortaz, bigarren aztergaira goaz, Gurutze Gorriarekin 2019 urterako hitzarmena onartzea hala badagokio. Aritz, nahiko zenduke zerbait argitzea honen inguruan? Ez esatea, asmoa izango zala hitzarmen hau gaur onartzea, eta urte honetan zehar, egoera berrira egokituta, 2020koa hitzartzea Gurutze Gorriarekin, baina, behintzat hitzarmen honekin, 2019koa ixtea. Hori izango zen, asmoa. Bota, barkatu. Ez, esan zu. Ez, bakarrikan esatea, gai honekin pixkat korapilatu zitzaigula, eta arrazoi ezberdinen gatikan behin baino gehiago lusatu egin zaigula, eta azkenean desente berandutu zaigu honen argipena, ez? Hala ere, esatean, nahiz eta 2020ko proposamen hori gendukan, ikusita oso aldakorra izan aldala, eta izango dala seguruenik, aurtengo kurtso hau, agian hitzarmena moldatu beharko degula, edo zerbitzuka kontratatu lehen egitezen bezala, hori, aztertu beharko degula benetan nola egiten dugun, bale? Ez, galderatzi joan horregaitik, esaten da, eta azkenian, aurten, egiten dugu zerbizio asko o gutxio, ez dago normaltasun bat. Hori, handatzen badu, hori, ez dakit, esaten dut konbenioa, ez, zergaitik, esaten dut, iten dezu azkenian, nola esan bat, regulartasun eta beti izango dira berdinak, baina justu aiatzen da horrelako gauzak, eta ez dezu iten zerbizio batzuk, baina bestiak igual ez da kaso apuntauta hor, eta egin behar dezu. Hori kontrolau dezu, ez da? Osa, aurten izango da desberdina. Hori da. Hori nahi nuen jakin bakarrik. Kontua da, horregatikan ez degula proposamen zehatz bat luzatu 2020ko ez da ere, ikusten degunez aldaketa askoa ideala egoten, dakigu ez da ere nola aurre egin hori. Berez proposamena antzekoa zan. Kontua da, hor moldaketa batzuk, ingoitugula ere, inoiz baino gehiago elkarlanean agiri gera Gurutze Gorriarekin zeintzasarean arira eta eta harreman zuzena dago batez ere Aritz eta baita ere gizarte zerbitzuetatik orduan imaginatzen dut aldaketak datozen heinean edo proposamen berririk baldin badago azalduko degula aiatzenean. Orduan, hitzarmen hau bozkatu behar duguna edo onartu behar duguna da 2019koa.
Bai. Bale. Katu, nire entzuten dute, hitzarmen honen baitan eta 2008an berria egiten degunan baitan badagola hor batzorde bat osatua Gurutze Gorria eta udaleko ordezkarien artean, pixka bat jarraipen bat egiteko eta horrelako aldaketak ematen badira ere egokitzeko aukera. Orduan, 2008koa ez dugu sinatu, egoera berri honetara egokitu beharko dugu eta horren arabera berriro ere plenoti pasa, hitzarmena berria eta onartu. Bale. Ados. Bale. Badago beste ekarpenik? Ez, guregatik ez. Bale. Hortaz, bozkatu ingo dugu. Aldeko bozkak? Baten bat falta. Bueno, faltatzekotan, bat falta da, ez? Ez. Pedro izan da lehen. Ez ondo dago, 13 daude. Aho batez onartu da. Ados? Vale. Zazpigarren aztergaian, Debaku udalak Debabarreneko mankomunitateari hiri hondakinak gaika biltzeko zerbitzua arautzen duen ordenantzan ezarritako eskumenak erabiltzeko datuak lagatzeko hitzarmen arautzailea onartzea hala badagokio. Bueno, hau komentatu gendun beste osoko bilkura baten, bere garaian, eztabaida bat edo gai bat jarri izan mahai gainean mankomunidadean, haiei datuak lagatzeko, hemen jartzen duan, gaika biltzeko zerbitzua arautzezun ordenantza hori martxan jartzeko. Kontua da, udal batzuek nahiago zutela euren esku mantentzea, eta beste batzuk mankomunidadearen esku jartzaren aldeko hasian, ulertzezalako bertatikan hobeto kudeatuko zala hori. Hala ere, hor eztabaida zaun, ze honek bidea ere sanzioak edo zigorra jartzerak orduan mankomunitateak egin beharko lukelako eta gure kabuz egon eskero zenean udalak. Orduan, zela guk horren alde egin gendun, mankomunitateari hori egiten alde, eta orduan datu pertsonala dauden ez hor, osoko bilkuratik pasa behar da, eta ados gauden ala ez, erabakituak. Badago ekartzen. Ulertzen dut horrela, eseari, bozkatzen ari gara, aldeko bozkak. Vale. Aho batez.
Oso ondo. Bueno, zortzigarren aztergaia da Gipuzkoako Foru Aldundiak aurkeztu duen Mutriku eta Deba arteko zubiaren exekuzio proiektua eta honen exekuzioa eta Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Debako eta Mutrikuko udalen arteko Deba ibaiaren gaineko zubia birgaitzeko lankidetza hitzarmena sinatzea onartzea hala badagokio. Bueno, hau ere hirigintza batzordean aipatu genuen pixkat lan aurreratzea aldera ikusita hori ez genek noiz ospatuko zen osoko bilkura, eta orduan ja hemen daukagu, berez osoko bilkurak eman behar du erabakia, Mutrikuko udalean ere gaur onartzekoa dira, orduan horixe izango litzateke. Boskatzea, ea ados gauden hitzarmen honekin. Bertan, dokumentazioan daukagu baita ere ezoiko hirigintzako batzordearen irizpena honen inguruan. Orduan horixe, boskatuko dugu, ala norbaitek ekarpenik egin nahi duen lehendabizi? Ez, hirigintzan ja geldatu ginean nola egin, eta ez da. Bale, aldeko bostak. Vale. Vale, hau bat. Gaitzkin esatea, berez, aurrerantzean ematen dan prozedura da, argitzeagatik, orain udalek onartzen dute hitzarmen hau aldundiagoa, eta han batzartuko dira diputatu kontseilua, eta haiek onartu egingo dute, eta horren arabera, lizitazioa eta obra martxan jartzea izango da. Ez dakitze aldaketa egon daitezkeen etorkizunean gai honen harira diru partidetan, azkenean badakizue aldundiak hor reajusteak egiten ari dela, kontua da guztitzen hartuta zehola aurretik, imaginatzen dut, egitekotan ajusteak izango diala atzeratu dian hilabeteen gatikan, baino ez dalako egingo edo atzeratuko dalako kontu ekonomikoen gatik. Atzeratzeko arrazoirik elkateke egon behar hemendik aurrera, lehen hau onartuta. Vale. Vale, horta, 9. aztergaira joko dugu, 2008ko kontua onartzea hala bada. Itziarri eman diotitza eta berak azaldu izan pixkat nondik norakoak. Bueno, oso ondo. 2008ko aurrekontuak pixka kostata, baina bintzaia plenoa iritsi dialako baten. Esan berdegu 2019ko irailean hasi ginala aurrekontu hauek lantzen barne mailan, eta ondoren, udazkenetik aurrea, ogasuneko batzordetan ere, gainontzeko alderdiekin ere partekatzen hasi ginela zirriborroak. Izan da, azkenian helburua batez alderdi guztixen eta baitziarko auzodalan ekarpenak eta jasotzia, eta aurrekontuak adostasunez osatzia, hori izan da gure helburua. Eta oinarrixa berriz, azaruan aurkeztu genuen gobernu plana izatez. Deba berri aldizkarixan azkenengo alia otzailean argitaratu zen, otzaila bukaeran, eta hor, jakin gabe guaindikan krisi egoera etorriko zala, adirazi genuen zein izango zian 2008ko aurre ikuste genitun neurrixak, batez gure gobernu planeko 5 ardatz horietan sailkatuta,
Eta horrez gain, martxoa bitartean baitare, lanketa berezi egin genuen Itziarko auzo udalari zegokion aurrekontu hori egokitzeko, ze aurreko legealdixan zegokiona baino kopuru murritza bideratu danez auzo udalea, foru dekretuak zehazten duen formula hori osorik ez danez aplikatu, 2019tik 20irako alde hori oso handia zan, ez? 130 igotze zan Itziarko 132 zehazki, Itziarko auzodaleko aurrekontua, eta horrek suposatzen zuen, Debako udaleko aurrekontutikan, bideratu hartzan diru hori, diru kopurua oso handia izatea. Orduan, adostu genuna izan zen, 177.000 euroko murrizketa itia, eta urtez urte, prozesu bat ematia legealdi hontan, benetan formula hori 100% betez, eta orduan esan lehikeuna da, hori, 2008ko aurrekondutako, Indiala Baiogasuneko batzordiak, Itziarko batzordiak ere batez guantxe pertueten lanketa horiteko, gainontzeko batzordiak eragileekin ere beti lantzen dialako aurrekontuak, ekarpenak eta jasotzia oso importantia dalako. Alderdiekin ere banakako bilerak egin genitun, martxoa baino lehen, eta Ogasuneko zinegotzien arteko bilera informal batzuk batez inbertsioak eta adosteko. Orduan, indeu pixka danetik, patu bezala, gure helburua dalako guztion parte hartzia bermatzia, ekarpena jaso, eta baita ere udalerri osoa kontuan izatea, ez? Aurrekontua osatzeako garaixan. Kontua izan zen, martxoan 11ko Ogasun batzordian, 2008ko aurrekontuen azken zirriborro horrekon iritzixea edo jaso zuan, eta martxoan 17ko ezoiko bilkura bat deitu genuen aurrekontuak onartzeko, baina egoera hau etorri izan, eta bertan bera utzi berri izan genuen. Ezoiko bilkura atzeratzea erabaki genuen momentuz, eta hasi ginen aztertzen, guain iten egan bezala, bideo dei bitartez edo, elkartzeko ia aukera genuen, eta baita ere juridikoki behituta, ez? Olako batzarrak ia horrela inzitezkeen. Eta bitarte hortan, Foru Aldunditik, Gipuzkoako Foru Aldunditik jakinarazi zuen lurralde osoko udalerritan, udalea jasotzen duten foro funtsaren 120 edo 25ko murrizketa bat aurre ikuste zutela urte hontarako. Horrez esan nahi du, Debako udalan kasuan 4 milioi euro zeudela aurre ikusita, 2008ko, eta kopuru horren 120 edo 25ko murrizketa aurre ikusten dutela. Baina hori, datorren urte hasiera arte ez du jakingo zenbateko izango zehazki. Orduan aurrekontuak, aurre ikusita genitun bezala onartu biharrian, egoera berezi eta berri honeta egokitzea erabaki dugu, ez? Eta orduan, azkenengo hilabete terdi honetan, udal batzako eta batez Ogasuneko batzordean gauden zinegotzien eta jarduna, esango genuke, jardunetako bat behintzat garrantzitsua hau izan dela. Orduan, udal batzako 3 alderdietako eta oso udaleko ordezkarien artean, egoerak eskatzen zuen proposamena landu dugu eta hortako eduki ditu kontuan faktore ezberdinak. Batetikan, aipatu deten foru funtsan murrizketa hori, bestetikan kirol, kultur eta jai ekimen asko ezingo diala ospatu, guaindikan osasun agintariek eta Eusko Jaurlaritzatik eta ez dute jakinarazi zein izango dian neurri zehatzoie, baina badirudi udazken aldera arte edo gutxienez ezingo diala jendetza biltzen duten ekimenak egin. Orduan, hori ere aurre ikusi dugu. Zein partida edo zein gaztu dian ezinbestekoak eta zein ez ezinbestekoak, hor bereizketa hori dugu, ez? Ezinbestekoak eta ez ezinbestekoak. Ezinbestekoien artean azkenean, gizarte zerbitzutan adibidez, garbi eduki dugu horrez zintala murrizketaikin, pixkat indartu inbertzala, langileen nominak ere hor daude, ezinbesteko bezala, kontratatutako zerbitzuak ere ez ezinbesteko dialako denak, baina martxoan 14ko errege dekretuak zehazten dualako administrazioak berak ezin ditula kontratu horiek. Baita ere hartu den kontutan, martxoan erdialdetik. Mikrofonoa jarrita dezuenok, Nerea, Jorge eta nik ere jarrita daukat kendu ingo dugu eta horrela itzia robeto entzunal izango dugu, bale?
esaten dutan bezala, beste kontu bat eukideuna, beste faktore bat kontutan eukideuna izan da, martxoan erdialdetikan itxita dauden komertzio, taberna, jatetxe, nekazal turismo, hoiek egoera ere, edo, hoiek bizuten egoera ere hori kontutan izan dugu, eta kasu hortan, bono bidezko, kutxuna web horrian parte hartzeko proposamena indieu, merkatari hori guzti, merkatari izateten handia denak, hori taberna, jatetxe, komertzio, nekazal turismo, itxita dauden denak, eta erabaki dugu 20.000 euroko partida bat bideratzia hortarako. Herritarrek bonuak erosi ahal izango dituzte guain, nahiz eta establezimentu horiek itxita egon, eta herritarrek izango duten 20% berapen hori, udalak asumituko du partida hortatik. Orduan, 20.000 eurokin, 100.000 euro bideratu daitezke, udalerriko establezimentu ezberdinetara. Diru sarreren inguruan, adibidez, horrere murrizketa horre ikusi deu, lehen aipatueten foru funtsaz gain, establezimentu itxita dauden establezimentu horien zaborren zergak adibidez, printzipioz 3 hilabeteko bat bintzat, ez zaie kobratuko, oaingoz, eta egoera aurrera begira, egoerak izaten duen bilakaeran arabera, beste 3 hilabeteko bat, edo 3, edo urte osoa, ikusiko dugu egoera zenbateaino luzatzen den. Horrez gain kiroldegiko eta musika eskolako kuotak ere murriztu ditugu, taberna eta jatetxeen terrazetako zergak ere horiek guztiz murriztu ditugu, ez zaie terrazen zergaik kobratuko, tabernari eta jatetxeetakoei. Trafiko eta aparkamentuen ordenamentuagatik, otangatik horratzen duguna ere, aurre ikusten dugu gutxi izango dela, eta isunetatik jasotzen duguna ere berdin. Eta horrez gain, inbertsio batzuk ere murriztu inditeu. Orduan, lanketa hau iteakoan, batez ere azken 3 aste hauetan 4 ogasun batzorde inditeu, bertan bildu gea 3 alderdietako ordezkariak eta auzodaleko ordezkariare bai, eta baita ere inditeu kultur eta kirol eragileekin harremanetan jarri gea, eta batez ere nahi genulako egoera azaltzia, zein dan egoera momentu hontan, eta jakinaraztea murrizketak inbarko ditugula, eta pixka murrizketa horiek ere adosteko. Eta zentzu hortan, esan nahi du oso eskertuta gaudela, jaso den erantzunakin, empatiaz eta laguntzeko presta saldu dialako denak, eta olako egoera berezita deserosoan, egisa esan asko eskertzen da, eta espero du, datorren urtiai behira, egoera nabarmen hobetzia, espero. Eta azken puntu bezala baitare, nahiko nuke esan, zinegotzien asignazioak ere, printzipioz 3 hilabete batekuak gizarte zerbitzutara bideratzeko erabakia hartu deula, zinegotzi esateta 13 zinegotziok, gutxi gora bera 9.000 euroko diru kopurua zitzaiten aiga, hori izango litzake 3 hilabeteko bat, eta hori ere, egoera luzatzen danaren arabera, geixo izan lehike. Beraz, elkarlanian indako ariketa honen ondoren, debako aurrekontu bateratua totala izango litzake 8.170.000 eurokoa, hortikan udalana 7.918.000 eurokoa, auzo udalana 957.000 eurokoa, horrazkenean 167.000 euro murriztu beharrian, 140.000 euro murriztu dira, eta deban musikal patronatuarena 606.000 eurokoa. Eta gero, altxortegian egoera ikusita, 550.000 euroko maileguare aurre ikuste dugu aurrekontu honetan. Orduan, egin behar izan duen murrizketa horren ondorioz, batez kontutan hartuta, fondo foraletikan etorrikoan murrizketa, izugarrixa izango ala, 2020 eta 2019ko aurrekontuak alderatzen maiteu, ez dago aldea hundirik, gainean, 2019ko baino ia 50.000 euro gutxiokoa izangoa, 2020ko aurrekontua. Eta hoxe, eta gero batzordeka ere, konparazioen leike, bakarrekan indeun murrizketa horrekin, ez dago aldea hundiri, barne regimenian ez da 100.000 eurota iristen, ogasunian berdi mantentzen da, euskera kultura horrere murrizketa desentia egin behar izan da, ongizate politiketan haunditzen da, berez 2020ko hasieran martxoan aurre ikuste denun horretan, gehiago salako eta ariketa hau indeunian ez duelako murriztu, pixkat indartu indeulako zea hori, batzorde hori.
Eta gero, gainontzekotan, zerbitzutan ere 2019ko baino bajoagoa da. Hor azkenean indeuna izan da, urtean zehar zerbitzutan ere hainbat gauza egiteko erabiltzen den diru kopurua, urten murriztu hor ere, eta urtia pasa aldan minimoakin esateko, eta hoxe. Orduan gerauko litzake hori 8.170.000 eurotan 2020ko aurrekontua. Nahi badezue ekarpena egin, eskatu hitza edo hartu hitza eta egin zuen ekarpenak. ¿Sabes? Entzuten da? Bai. Vale. A ber, gu debarren altzatik ingo dugu irakurriko dut gure postura esateko, eta gero Enrique sartuko da bere tema igual txikia. Irakurriko dut erderaz eta jazta. Desde Debarren a otra queremos dejar claro nuestra posición ante los presupuestos del 2020. Partimos de que la situación actual debido a la pandemia es muy especial. Se anulan actos relacionados con la cultura, deporte, euskera, etc. Se cierran los centros de educación, así como una serie de servicios municipales, biblioteca, polideportivo, etc. Y se realiza una serie de acciones con la idea de proteger y llegar a los más necesitados. Además, desde la Diputación nos anuncian la reducción de la aportación a los ayuntamientos, que va a ser en torno de un 20 a un 25%, lo que supone, lo que repercute en DEVA en cerca de 1 millón de euros. Ante esta situación, nuestra postura ha sido la de colaborar en todo lo posible para la realización de unos presupuestos consensuados. Hemos trabajado, hemos aportado ideas, opiniones, etc. Hemos intentado que los presupuestos sean lo más reales posibles y a las necesidades reales de DEVA. Creemos que todos los grupos han realizado un gran esfuerzo, pero para nosotros hay una serie de líneas rojas con las que pedimos a todos. Pedimos a todos apretarse el cinturón, vecinos, trabajadores municipales, etcétera, y el ayuntamiento no debe aumentar los gastos de estructura. Y creemos que debe intentar optimizar los recursos actuales. También nos sorprende que la mayor asignación de la entidad local menor se lo lleve en personal y no a cubrir las necesidades urgentes que tiene ICIA. Creemos que este equipo de gobierno en estos temas no ha estado acertado, pues como veis no solo es un tema económico, sino una forma de entender el buen uso de los recursos municipales. Creemos y debemos ser un ejemplo para los de Barran. Nuestro voto va a ser la abstención, pues creemos que nuestra aportación a los presupuestos ha sido importante, pero le falta este matiz. Enrique. Itxoin, Inigo kitza eskatu du, igual Inigori utziko diogu eta ondoren... Bai, que hable Inigo y luego yo cierro, bai. Ados. Vale. Bueno, yo sí quería comentar unas cosas respecto a los presupuestos, la elaboración y un poco el proceso de generación de estos presupuestos de urgencia. En el desarrollo, bueno, hemos visto que el único camino y el más responsable era elaborar unos presupuestos adaptados a la nueva situación. Y en esto, pues las tres fuerzas hemos trabajado codo con codo y se han hecho aportaciones y creo que ha funcionado bien. Queremos agradecer desde aquí al equipo de gobierno el haber compartido con el resto de fuerzas este proceso de creación de los presupuestos. Presupuestos que en una situación normal seguramente no hubiéramos apoyado, pero que el sentido de la responsabilidad nos va a obligar a hacerlo. Daremos un sí a estos presupuestos, pero un sí que debería hacer reflexionar al equipo de gobierno del Ayuntamiento de Deva. Nos hubiera gustado que estos presupuestos fueran más solidarios y que esa solidaridad se hubiera reflejado en las asignaciones a los grupos políticos y miembros del Pleno. Nos hubiera gustado que estos presupuestos hubieran sido más participativos y se hubieran tenido en cuenta las propuestas de los técnicos de las distintas áreas. También nos hubiera gustado que puntos semioscuros, como las contrataciones a dedo del servicio de comunicación, no se camuflasen dentro de una situación de urgencia. Nos hubiera gustado que el pueblo de Deva Itziar hubiera podido participar en este proceso
y estamos seguros que con sus aportaciones todo esto hubiera sido mucho más fácil. Pero apelando al sentido de la responsabilidad, pospondremos estos aspectos a próximas sesiones y las iremos corrigiendo con las herramientas que el sistema municipal nos proporciona. Lo importante ahora es tener unos presupuestos que den respuesta a la nueva situación. Desde EAJ queremos trasladar al Gobierno municipal y al pueblo de Deba y Itziar que vamos a estar siempre presentes colaborando y facilitando la gestión municipal. Es esencial en este nuevo escenario en el que la flexibilidad, eficacia e inteligencia en la toma de decisiones van a ser determinantes a la hora de dar respuesta a los nuevos retos y necesidades que se van a plantear. Por eso, al igual que lo hemos hecho de manera reiterada durante este periodo, instamos al Gobierno a que cuente con nuestra ayuda y apoyo en la toma de decisiones. Por esto creemos que poner en marcha las comisiones es vital para que los miembros de la oposición podamos participar y volver a formar parte de la gestión municipal. No podemos poner como excusa la situación de crisis sanitaria para gobernar a base de decretos. Tenemos que conseguir que todas las fuerzas políticas rememos en la misma dirección y eso solo se conseguirá, entre otras cosas, compartiendo la tarea de gestión y toma de decisiones. Por otro lado, como idea y para dar respuesta a los nuevos problemas derivados de esta situación de crisis sanitaria, creemos que es importante formar una mesa de coordinación municipal entre las tres fuerzas para dar una respuesta más ágil y con más puntos de vista a las nuevas necesidades. Esperamos que esto se tenga en cuenta. Ya hemos terminado. Enrique, zure ekarpena. Bueno, a ver, yo no me voy a extender mucho porque al final Pedro ya ha trasladado nuestra postura y los motivos que justifican la misma. Y antes que nada, bueno, yo quería agradecer a todos los que han participado en el proceso de los presupuestos, porque la verdad es que no es nada fácil y muchísimo menos agradable hacer unos ajustes tan importantes en un presupuesto. Y sobre todo, pues bueno, pues agradecer a Jesús y a Itziar, que han estado solamente muchísimas horas haciendo muchos borradores y peleándose mucho. Bueno, yo dos temas que trascienden un poco a los presupuestos de este año, pero sí quería un poco, pues bueno, pues desde mi punto de vista, que he trabajado mucho con estos temas, pues tenemos una cosa imprescindible que hacer, que es intentar hacer el convenio con Itziar, porque es un desgaste terrible. 2 años en los presupuestos, tener que estar, no iba a decir discutir, pero sí por lo menos negociar y llegar a acuerdos que luego a veces son desencuentros. Entonces yo creo que eso tenemos que hacerlo cuanto antes y si podemos hacer antes del año que viene, mejor, para que el próximo presupuesto salga muchísimo más fácil, porque al final nos vamos a gastar muchísimo menos todos. Eso es una cosa. Y luego, bueno, como he tenido tiempo suficiente, todo este mes y medio, pues se me ha ocurrido pues, mirar un poco los presupuestos de Deba, datos económicos, desde el año casi 2013, unos 8 años hacia aquí. Y he intentado también comparar con los otros pueblos de similar población, y en concreto con, yo creo que eran Villabona, Lascao y Mutriku. Luego había otro que era Usurbil, pero por sus características especiales del polígono y tal, pues no lo he metido. Y la verdad es que llevamos una evolución bastante negativa en cuanto a gastos ordinarios. Ahora se nota más. Yo creo que todavía el año que viene, por mucho que queramos, no vamos a estar otra vez igual en los 4 millones del fondo foral. Nos va a costar llegar unos años. Y creo que deberíamos de intentar hacer un análisis más exhaustivo y sobre todo, Guillén, igual tú en primera persona, igual llevar un proceso sobre todo de mirar los recursos que tiene el ayuntamiento, las necesidades que tiene, intentar adecuar para mejorar de forma eficiente lo que tenemos y de esa forma mejorar tanto el bienestar de Deba como de Itziar, porque la verdad es que lo vamos a necesitar. Y bueno, poco más. Vale. Itziar, zuke zerbait esan nahiko zenuke? Bai, bueno, nik ere egia esan ez dut berezik ezeatu, bai, aipatu dut denon artean landu ditugula aurrekontu hauek, azkenengo hilabete terdixean, uste ez dakit inok esan duen kodo kon kodo, bai, hola aritu geha, eta nik ere zuei ere ekarpen hori asko eskertzen dizuetela, azkenean holako egoera bat ez da egoera ekonomikoa pixkat okertzen dela, da oso egoera berrixa, inoiz ez da holako gertatu, hainbesteko 2008-2009ko krisiak inazinan hasieran konparatzen, Jesusek ere esate zoa, 300.000 euro gutxio, 400.000 euro gutxio, baina gero ikusi dugu, igual egoera benetan ez dala bate ohikoa,
eta egisa esan, nik bai benetan eskertu zuen aldetik jaso duen ekarpen hori, kriston lan egin deulako azkenengo aste hauetan, eta azkenengo 3 astetan ere lau ogasun egitea, eta azkenean, danontzako da. Baita ere esan nahi nun, gu ere ados gaudela, rekurso horiek optimizatzeko hori oso importantia dela, eta hor bai ikuste deuna da, errepetia landu beharra dauala, hori izango dela klabetako bat, eta behin aurrekontuak onartutakoan horrei heldu nahi dugu baita ere, zeak batzordiak eta batzuk egon dira martxan, irigintzako on bat eta egin da egoera hau hasi izanetik, eta hemendik aurrea ja, martxa handixaua hartzeko asmoa dakau, eta hoxe, Enrikek esan dunakin ere auzodaldean hitzarmena idagokionez ere, erabat ados, hori ere da beste puntu bat, aurreko legaldixan ere ezan azkenian hitzarmeni lortu, eta egisa da, olako, aurrekontua lantzeko momentua iristen danean, azkenian oztopo badala, ez? Hitzarmena eukiko bagenu, asko zer errexo izango litzake, gutxienez hor akordio batea ailatzea, eta hoxe. Eta orduan nire aldetikan hori baita ere eskertu, eta bentzaia behin aurrekontuak onartze ditugunean, bentsat baditugu aurrekontu batzuk, eta gero esanen izuen baita ere, ogasuneko batzordetan aipatu eguna. Hemendikan aurrea, ez dakigunez benetan egoera zertan bilakatuko da, segiko degula harremanetan guain arte bezala, eta jungo gehala egokitzen baita ere, aurrekontuak ere igual aurrerago eskatuko du aldaketak itia, osake. Holaxe segitzen badago, primeran. Vale, nik, danok elkarri eskerrak eman dizkiogu, berdin, hortan berresten naiz, iruditzezat seinale ona dala eta polita dala, azkenean elkarrekin lan inizanaren adierazle ona dala, batzutan ez da erreza hola egitea, eta nire ustez hainbat molde apurtzen ari gara azken aldian, eta naiz eta kosta, uste ariketa polita izaten ari dala, eta bere emaitzak ematen ari dala. Bizkat, egin zaizkidan bi ekarpen garrantzitsuenen arira, analizi exhaustibo edo sakoneko analizi horri dagokionez udalean, lehen ere egiteko asmoa geneukan, baina orain beharra erabatekoa da. Orduan, Enrike eta zinegotziok ez euki kontuan, ez euki zalantzarik hori ingo degunik, gure ardura nagusienetarikoa da, eta optimizazio bat egin behar da, izan ere hortik egiten da, beste aipatu da, itziarko hauzu da kalkulua, hor hitzarmena daukagu, rekerimendua badaude gai, pixkat, efizientzian ikuspegitikan nik uste dut legegintzaldian zehar, eta espero dut aurtengo urtean zehar, behintzat bideratuta eukitzea, eta iruditzezat bide majoa egin degula, ogasunean gertatu bezala, bai itziarko batzordean, eta orduan zentzu hortan oso pozik. Eta Inigoke inditen ekarpenari begira, koordinazio mai horri begira, aztertuko dugu nola egin, ikusteko bozera maile batzordean bitartez izango dan, ala maila teknikoan udaleko beste teknikariren bat edo idazkaria, edo beste norbait egon behar da aztertzeko. Orduan, aztertuko dugu gaia eta luzatuko dizuegu proposamen bat, edo esango dizuegu, igual bozera maile batzordean ja topatzean ez 3 alderdiko kideak eta idazkaria, igual hori da bide honena, edo zehaztuko degula. Baina gure asmoa da, orain arte bezala elkarnan honekin jarraitzea. Badago ekarpenik? Ez. Ados. Bozkatu ingo ditugu aurrekontuak. Aldeko bozkak. Aldeko bozkak izan dira 9. Abstentzioak
Vale. Eta 4 abstentzio. Hortaz, 2008ko aurrekontua onartu da. Horrela, 10. aztergaira goaz, udaleko aurrekontuaren araua onartzea hala badagokio. Ez dakit honen inguruko ekarpenik egin beharko litzateken, Jesus? Edo Jorge? Zu, Jesus, entzuten gaituzu? Bueno, berez, azaldu zenagatik tramitea da, berez, aurrekontu bat onartzen dagoen bakoitzean, berez udal mailan dugun araudia onartzen da. Baitu, badirudi mikrofonoa martxan jarri dula. Jesus? Bai, barkatu. Bai. Aurrekontu araua da aurrekontuekin urtero onartu behar dana. Komentatzen dizuet, ez dela egon aldaketaik juntzan urterikan. Aurrekontu araua da pixkat kontabilidadetikan, aurrekontu onartzen danean nola gauzatzen dian gauzak. Orduan, interesgarri biltzen zait urtero pixkate onartzea eta denpora dukezotenean bakin nahiko astuna bezala dela, baina ikusten da lehen komentatu den bezala onartzen dugun aurrekontua nola gauzatzen den bai sarreretan eta bai gastuetan. Eta gero alkateak zer baimen dauzkan, dekretuak eta egiteko, eta pixkat horrela dago nahiko zehaztuta. Horixe da. Ez da egon aldaketak juntzan urtetikan, eta hori onartzea da. Badago ekarpenik? Ez. Bozkatuko dugu orduan. Aldeko bozkak? Hau batez onartu dugu aurrekontuaren araua. Hamaikagarren aztergaia eskari eta galderak lirateke. Badago galderarik edo eskaririk? Baina, gure aldetikan bai. Badakit ez dezela denbora gehiago, baina nahi de galdera batzuek egin. Bat da, trenbideko tunela aber nola dago sobretan o informazio bat egiten, zergaitik segitzen dira eta ez dakigu nola dijoan. Esatezu... Eusko trenbideko tunela. Zer hori zan hori? Bai. Bueno, hor nereak eraman du edo mantendu du kontaktua bertako langileekin eta bar, eta arduradunekin. Berez, obrak bere ritmoa jarraitzen du, lehengokoa. Aurreikusi zuten 6 hilabeteko epe bat, ez banabil gaizki ala beteko dala uste dugu, eta berez lan hortan ari dira. Egon zan gatazkaren bat bidearen erabilerarekin, auzokide batek hainbat kexa jarri zituen kamioiak betegiak jute zialako, eta bar. Nik uste dut Euskotrenek zerbitzua hobetze aldera eta segurtasunan aldetikan, presa daukala hori martxan jartzeko, eta hori, martxan dala,
ez dakit, nereak zerbait gehiago ekarpenen bat egin nahiko balu, baina berez hori da orain arte nik dakidana. Aldaturen bat gehiago, bai, bidea apurtzean kontu honekin, pixkat harremana mantendu genuen, eta azkeniko komunikazioan, pixkat zeuden pendiente alarma egoera honen harira, baina behaien esperantza da, maiatzan amaiera ekainan hasierarako bukatuta gongo da la obra. Vale. Beste puntua da, mila gana nola irigintzan ingendu nizketan, beste posibilea ezagola milaga en hori, a ber nola di Joan, a ber badakazu berririk, ala, zer. Hor, milagako planeamenduarena, hor egin zuten proposamen bat, eta arkitektoarekin landu gendun, ze berez guk onartu gendun 3. planeamendua hainbat excepzionalidaderekin edo gauza batzuk aldatuta. Eta berez egin zuten haiek izan zen, Grupo Ibarrek diot, onartuta zegoen planeamenduaren baitan, ez 3. aukeraren baitan. Orduan kontu tekniko batzuk behitzen ari dira, urrengo hirigintza batzordean landu ditzagun. Baina hori, berez guk esandakoa marraztu zuten, baina daude gauza batzuk uste hirigintza batzordean aipatu beharko ditugunak ikusteko zer dan komenigarriagoa partzela hori garatzen danean. Vale. Gero, betiko galdera, requerimiento diputazioari entia lokal txikiari, a ber, ze berri dago, noizko, ose? Bueno, imaginatuko dezuen bezala idazkaritza eta alkatetza aldeguna iten ari gera. Zalantzari gabe, gai garrantzitsu bada Debaku udalean eta Iditziako auzo udalean. Eta hori ez pentsa utzikeriagatik handanik, baina beste gauza asko zuekin landu ditugunak, beste aurrekontua, kontratazioak, segurtasuna, osasun publikoa, gizarte zerbitzua ez dakit. Gai guzti horiek aurretik jarri dira, eta gure asmoa ere hau iztea da, eta beti erantzute izuten bezala asmoa hau likidatzea dela, behingoz ere galdera hori egin behar ez dezazun. Ni esango dut, segituko naizela nire trabakin, osea, segituko dut galdetzen berdin, zergaitik nola, ez dugu ipitzen segula fetxak, eta gero azkenengo momentuan, azkenengo gauza bezala, haber nola posible dan, juten bagera normalizazio, funtzionamentoan udaletxea zergaitik. Hor, azkenean gaude, badakit ez dela erraza, baina normaltasun bat haber lortzen badegu. Eta nahi gendun ere, informazioen baina esan, debarrari, kendin behar dugula jaitxeako gutxienez debarren eguna, eta hori zergaitik galderaz dago zerrian, eta nahi neguan, haber posible badan kontestatzea horrei, eta beste gauza da, normaltasuna, entre komillas, esan behar da, udaletxea zergaitik. Azkenian, bai irigintza, bai ogasuna, eta bai horiek, azkenian beti oso badakit ez dela erraza, momentu honetan zergaitik hau dijoa, azkenian nola esan dut, lehen segitu inbiar badegu lana lehen bezala, horrekin lotuta, posible badan, o nola ikusten dezu. Aipatzen dezu normaltasun horri dagokionez, erabiliko dut orain erabiltzen ari dan hiztegi berri hori, badala normaltasun berrira. Azkenean ez dala normaltasunera buelta, baizik eta normaltasun berri bat sortu beharko dela, parentesi luze bat izango dana, edo ikusiko dugu parentesia dan, egoera zenbat aldatzen dan torren kurtso eta urte osoan zehar. Eta zentzu hortan gure asmoa bada pixate beste modu batera lan egitea, beste erritmo batekin, antolatuago, ze gubea horren lehendabiziko kaltetua gubera. Azkenean
pendiente egon behar dugu denbora guztian, bai, Skype, telefono, e-mail, hau da, lana biderkatu eginda, orduan guretako ere hobeto antolatuta egotea. Itzaldu aldituzue mikrofonak mesedez, eske errepik entzun iten den ere hola, zondo. Eta hori, asmoa bai dela normalizazio berri hortan sartzea alde gunenean, eta lehen ez dakite Inigori edo zuri edo nik komentatu deten, berez hortara buelta gure lehendabiziko helburua dela oain epe laburrean, batez ere herritarrekiko eta gero barne funtzionamenduari dagokionez. Eta gero jaien ospakizunei dagokionez, aritzek ere nahi baldin badezu zerbait esan diezazuke, baina orokorrean saiatzen ari gera pentsatzen nola egin modu parte hartzaile baten ekimen herrikoiren bat, baina hori aztertzen ari gera. Ez da oso erraza, baina saiatuko gera, saiatzen ari gera, eta hori, zuek proposamenen bat baldin badakazu ere helarazi, eta ez dakite, aritz zerbait zehatzagoa aipatu nahiko zendukezuk? Zuk esan dezun ariti, bai asmoa behintzat, urrengo astetik aurrera, debarren eguna da hurbien daukagun data, eta bai alderdiekin eta bai eragile kultural ezberdinekin eta harremanetan jarriko naiz. Pixka bat, egon daitezken egokitzapenak egoera honetan, zer egin daiteken eta zer ez, eta beraiekin adostu eta behintzat egitarau bat alba da egite herrian, ezta? Balkoietatik edo adosten dugun bezala guztion artean, ezta? Eta kultura batzordea antolatu behar bada, hurrengo astean zehar, astelehenetik aurrera segurazki horretan jarriko gerala, teknikaria eta ni. Badago beste ekarpenik, eskaririk, alderarik? Nire aldetikan. Nire aldetikan ere ez. Ados, honen beste amaiera ematen diogu osoko bilkura honi. Ados? Vale. Guillen, antxoka jarri da. Kontu bat. Esan dana, buelta udaletxera eta itzultzeko eta Pedrok esan duena narira, esatea zerbitzuetatik gabizela protokolo bat landuta daukagula udaletxera bueltatzen garenean bai langile eta bai zinegotziok bertan ibiltzeko, orduan gure obsesioa dela batez ere zerbitzuetatik eta langileon eta gure segurtasuna, ez? Orduan bai jarriko ditugula gure eskuetan dauden medioak eta horretarako bai maskarilla, eskuak, desinfektanteak eta eskuratzen ari garela eta lehen Guillenek aipatu duen bezala, Patriziarekin batera hori lantzen ari garela. Vale, esker. Orain bai horrela usten dugu, bale? Harremanetan jarraituko dugu, bozeramaile batzordean bitartez, eta bestela ere edozertarako badakizuen non gauden. Vale. Bueno, zaindu. Agur. Agur.